Ongi etorri, eta eskerrik asko Prentsaurreko honetara hurbiltzeagatik. Izan ere gaur errotarriei lotutako bi albiste garrantzitsuren berri eman nahi dizugu. Batetik, Usurbilgo lehenengo mendi ibilbide homologatua. Eta bestetik, Potxoenean, horbean ikusgai jarri dugu errotarria. Ni azken honi buruz aipamen batzuk ingo ditut, eta ondoren Ibon Goikoetxea, Usurbilgo ingurumen teknikarian, nire alboan dauna, beak azalduko digu zertan da mendi ibilbidea. Nik esan bezala, errotarri hori buruzko aipamen batzuk ingo ditut. Orain arte, errotarrien inguruan egin den lana gogoratu nahiko nuke. Dakizuen bezala, azken urtetan hainbat aurkikuntza egin dira Andatza mendian, eta beste errotarrien eta mugarren inguruko azterlan bat egin zuten Aranzadiko kide diren Joseba Lorsok eta Javi Castro. Asier Aguirre Usurbildarraren laguntzarekin. Castro da batik bat errotarren inguruan lan egiten duen. Azterlanaren berri eman genuenean, 2008aren amaiera inguruan, 24 arrobi eta 129 errotarri topatuak zituen Andatza. Eta gehiago ere topatu zituen denborak aurrera joan. Horrez gain, 100 gora dokumentu ere topatu zituen artxiboetan. Gogoan izango duzuenez, 2008ko irailean, Horreagan, aurkeztu genuen 1989ko dokumentu historiko bat, Horreaga eta Zizurtilen arteko ebazpen dokumentua da, Andatzako lurren jabetzaren ingurukoa. Eta Castro den aipatu dut, Aranzadiko kide, eta lan honetan, lan gehien egin duena, esana da Andatza, gure Andatza mendia bitxi geologikoa dela, errotarrien materialagatik eta topatutako kopuru handiagatik esan zuen hori. Konglomeratuzkoak dira, kuartzo bale txikiak dituztenak. Usurbilgo udalak betidanik izan du ondarea zaindu eta bultzatzeko bokazioa. Eta azken hilabete luzeetan martxa jarri den 650 Usurbil bizi egitasmoak ere da horren erakusgarri edo hori biltzen duenare. Herrian daukagunari balioa aitortu nahi dugu, eta gainera balioa aitortzeaz gain ezagutaraztea dugu helburu beste. Eta horren lekuko argitaratu duen esku horri hau, azaltzen dian 14 usurbilak, eta nola ez, ondarearen usurbil ere hemen kokatua dago. Eta web horri bat ere badao, 650 usurbilekoa, eta nire luze atal bat du, argazki eta esteka eta dokumento eta txostenekin. Orduan, esan gaur aurkeztuko ditugunak ere oinarri horixe dutela, Castro, Alonsok eta Aguirre Andatzaren ondareaz egindako lan maldula ezagutaraztea. Dala gure nolabaite asmoa. Batetik, areto honetara igotzerakoan, lehen aipatu dizuet, kale aldera ematen duen kristaleran, ikusiko zenuten ziurrenik Andatzan topatu dugun errotarririk txikiena eta zaharrena, eta hori xebea ekarri nahi izan dugu honea. Hemen aipatzen da museo ireki hori, ibilbide batekin, ibilbide horretan ere geldiune bat izan dadin errotarri hori ikusteko aukera. Zehazki, zati handi errekaren ondoan zegoen, errotarria da, eta Aranzadiko lagunen lagunta identifikazio fitxa bat jarri diogu, herritarrek, eta herrira gerturatzen direnek, errotarriaren ezaugarriak ezagutu ditzaten. 60 zentimetroko diametroa du, eta tamaina da zuzen ere, errotarriaren aintzinatasunaren lehenengo aztarna ematen duguna. Mendeak aurrera egin ala, errotarri handiagoak egiten hasi zian. Erroten ekoizpena handitzeko helburuarekin. Beraz, zenbat eta txikiagoa zaharragoak dira. Beraz.
Eta errotarriaren materiala silizezko konglomeratua da. Harriaren geologiari dagokienean kretaziko goikoa zenomaniarra da, eta arantza diren esanetan litekeena da 15 eta 16. mende bitartekoa izatea. Beraz, altxo garrantzitsua dela esan genezake datu guzti horrekin. Fitxari, errotarriaren ondoan dago fitxari QR kode bat gehitu diogu, eta hor esan bezala 650 usurbilbizi webgunean ondareari eskaintzen zaion atalera bideratuko da QR horren bitartez, interesa duenarentzat informazio askoz sakonagoa eta xehetua aurkituko duenik. Bestalde, nabarmendu nahiko nuke 2023an errotarriaren inguruko liburuxka bat aterako dugula, paperean, eta noski hori ere eskuragarri jarriko dugula 650 usurbilbiziren zein udalaren webgunean ere. Beraz, liburuxka hortan zai gerituko gara. Eta nik aipatzeko nekana horixe zan, eta orain hitza Igoni emango diot, ibilbide horri buruzko zertzelarak eta aipamen batzuk egin ditzen. Eskerrik asko Aina. Esan duen bezala Ainak, Usurbilgo lehenengo mendi ibilbide homologatua da. Bai, horrek esan du, mendi federazioarekin eta Aldundiarekin elkarlanean, mendi ibilbide berria estrenatuko dugula. Zehazki PR, GI 216 kodea duen mendi ibilbidea da eta errotarrien bidea bezala izendatu dugu. Ibilbidea San Estebanik gora hasten da, Ihartzazabalgo bidean, hor seinale kartel bat jarrita daukagu, eta ibilbide horren aztarnak txuri horiak, marra txuri horiak, eta Andatza mendiari buelta ematen dio, 8,7 kilometroko luzera badauka, eta gutxi gora bera 3 ordu terdi bueltan egin daiteke oinezko ibilbide bada. Garrantzitsua da zirkularra dela, esabeia. San Estebanen goikaldean hasi eta bukatzen da, Andatzari buelta eman da, eta 549 metro inguruko aldapa bat edo luke. Eta helburua errotarrien bideo honena da, Andatzan bilatu ditugun errotarri eta horiek ikusteaz. Leku ezberdinetan errotarriak daude. Jungo gara, seinaletik eta hobetzen, baina gaur gaurkoz bintzat, seinale txuri horia jarraituz, buelta hori egin daitezke eta errotarri ezberdinak ikusi. Azkenean, Ainoak esan duen moduan, errotarrien ofizio hori Andatzan historikoki egin izan duen ogibide bat da, eta aztarnako haindik daude, mendian daude, eta egin den ikerlanari eskerren ezagutu dugun altxorro, ezagutzera emateko mendi ibilbide bat da. Mendizalentzako esan, ibilbide hori traka edo GPS bidez egin ahal izateko artxiboa 650 usurbilbizin zintzilikatuta dagoela, nahi duenak txosti ahal izateko, eta epe motzean ere Gipuzkoan naturan, gainontzeko Gipuzkoako beste mendi ibilbideekin batera, ibilbide honen traka ere eskuragarri izango dutela. Eta besteik ez dut honekin, errotarriak ezagutu, eta dataz gozatzea erraren ibilbidearen bitartez. Ez da